Iraila iritsi da zirraragarria, ikasturte honetan dena da berria. Pentsatzen jarri eta dena dut zalantzan, tripa barruan dauzkat xomorroak dantzan. Irakasle berria ezagutu dugu, eta izango da super jatorra seguru. Gogoa daukat jada jolasten hasteko, lan egin eta gauza pila ikasteko. Jangela patioa liburutegia, ezoten naiz galduko hau da komeria. Zenbat pasillo luze eta zenbat gela, mapa bat beharko dut piratek bezala. Baina altxor handiena joan gabe bila, aurten egingo dudan lagun berri pila. Gure eskola berria iruditzen zait guai, erraldoia da baina polita ere bai. Etxeko entzat ere polita izango da, dena erakutsiko nieke gustora.